Kaixo, ongi etorria, goazen ikustea hurrengo magnitudea, edukiera. Eta hemen ikusiko duguna da, ontzi bakoitzearen barruan zenbat likido dagoen. Eta hortarako neurtzen da litroarekin. Litroa da unitaterik nagusiena. Eta hortik hasten da dekalitroa 10 litro direnean, hektolitroa 100 litro daudenean, eta kilolitroa 1000 litro daudenean. Eta gero, txikiagoa dira dezilitroa, 10 aldiz txikiagoa, zentilitroa 100 aldiz txikiagoa, eta mililitroa 1000 aldiz txikiagoa. Hortarako hemen ditugu adibide batzuk. Eta goitik bera jarrita ordenean daude, hau izango litzake jartzen du litro bat. Horrak, hau da 100 zentilitro. Bigarren honetan jartzen du 0,75 litro. Horrek esan nahi du direla 75 zentilitro. Orduan, nahiz eta altuagoa izan horrela, hemen edukiera gehiago dago, hemen baino. Zergatik daude edukiera handiagoa, hau kristalezkoa da, beirazkoa da, eta gehiago okupatzen du, eta bere formaren gatik, ez da. Urrengoa, hemen da 500 mililitro. Oda, litro erdi bat esango genuke baita ere, edo 50 zentilitro. Eta gehiago urrengoa dira latak, guk ezagutzen ditugunak, 33koak dira. Jartzen du beti, 33 zentilitro. Gero beste data bat hau ere bai, nahiz eta altua izan 33koa da, eta besteak dira txikiagoak. Ikusten, hau dira txikiagoak jartzen ditu 25 zentilitro. Diferentzia, nabarmena. Nahiz eta altura berdina izan, ikusten da txikiagoa dela. Eta gero azkenik, badaude baita ere 20koak. Hau da, nata 20koa. Horren zer gertatzen da? Biztantzako iruditzen zaiguna batzutan, handiagoa edo txikiagoa, edukia barruan daguna aldatu egiten da. Adibidez. Nik baldin badut hau, ezta? Zenbateko da, 75, eta gero jartzen badiot beste 25, bi hauek erantzita, izango litzake litro bat bezala. Orduan, ikusten dezuen bezala, ematen du ez, baina litro bat oso txikia da hemen, eta hemen ematen du litro asko handiagoa dela, ezta? Eta berdin gertatzen da, kasu hauetan, adibidez, hemen 33, eta hemen 33 da, eta honek ematen du gehiago dagoela, esteago bat altoagoa da, bietan berdina dago, da itxura besterik ez da, ezta? Orduan, jakin da, normalean hauek zentilitrotan edo litrotan neurtzen direla, oan ikusi duzuen nola den, 100 zentilitrotik 20 zentilitrotara, ezta? Hori da guk erabiltzen duguna, eta pasatzen duguna batetik bestera. Litroak kendu ditugu, zentilitroak kendu ditugu, hemen adibideak ere bai, eta guazen ikuste ariketak nola egiten dira, ezta? Adibidez, pentsa ezagun, 8.960 zentilitro ditugula. Orduan, litrotan zenbat izango litzake? Orduan, zentilitroak hemen daude, eta litroak 1-2 ezkerretara. Orduan, koma ere ezkerretara 2. 1-2. Eta gerituko da, 84,6. 2 egin duguleko ezkerretara. Kilolitrotik litrotara 1-2-3. Koma ere 1-2-3 eskubira. Orduan, gelditzen zaigu 5.320. 1-2-3 dugulako. Hemen, konpresiotik sinplora pasatzeko aurre holiko dugu. Jarriko dugu 5 hektolitro, 2 dekalitro, 2 dezilitro. Eta esan digute pasatzeko adibidez, esatagatik litrotara. Hau jartzea hemen litrotara. Horran, hemen 0 afatezeko eta litrotan jarriko dugu koma. Horran da, 520, koma 2. Urrengoa. Dugu kenketa bat. 8,2 litro, ken, eta hemen dugu komplexua. Horran, komplexorik jarri bat dugu leheneko simplean. Horran jarriko dugu 5 litro, 4 zentilitro, eta 5 mililitro. Zero jarriko dugu, orduan, guk nun jarriko dugu koma? Koma jarriko dugu, honekin bat, bezala, ezta? Egokien hori da. Orduan, nola hemen daude litroak, jarriko ditugu bete ere litroak. Horran goazen kenketa egitea. 8,2, ken 5,055. Kenketengo dugu, jarriko ditugu hemen zeroak, errexago egiteko kenketak. Orduan, 10 bost, beste bost, hemen 2, eta hemen 3. Orduan izango litzake 3,255
Eta nola dena jarri dugu litroetan, litroak izango litzake, ezta? Eta hemen jartzen dugu ordenatu. Orduan, guazen ikustea, nola ordenatzen dugu? 0,5 litro, 25 zentilitro eta 5.000 mililitro. Hartu behar dugu baten bat. Dena pasa litrotara, dena zentilitrotara edo dena mililitrotara. Nik pasatuko zentilitrotara, zertarako erdian dagoelako, besterik ez, Orduan, litrotik zentilitrota bat, bi. Orduan, bi, bat, bi. Orduan, hau gelditzen da, 50 zentilitro. Hau da, 25. Eta, kasu honetan, 5.000 mililitro. Bat bakarra. Orduan, bat pasatuko dut, gelditzen zaizkit, 500 zentilitro. Bueno, oan ordenatu egin behar dut. Denetan handira zein da? Bau, ez da? 5.000 mililitro, da handiena. Txikiagoa izango litzake adibidez hau, 0,5 litro. Eta denetan txikiena 25 zentilitro. Esaten badi dute txikinetik handienera ordenatzeko, alderatziz jarriko dute. Eta hau izango litzake edukirarekin lotuta dagoen zatia. Hurrengo arte, beste bat arte,